Urkiola leku berezia da. Urkiola naturaren, tradizioaren eta herriaren kulturaren santutegia da. Baina Urkiola, batez be, sinizmenen, fedearen santutegia da. Urkiolako historia herritarrenakaz bat dator, eta hori ondo baino hobeto daki Joseba Legarza, abade eta misiolariak. Urkiolan berrogi urte baino gehiago daroaz, eta jakindaki zer suposatzen dauan leku miragarri horrek eleiz barrutiaren zat. Nik dut, gure urtiolako zantutegi hau antxin-antxinati dator. Eta antxin-antxinati dator elez, lotuta dago, kristau aldia baino lehenagoko Hau ingurua, e, nik ezagutu doanez, beti izan da inguru berezi bat. Eta esan genke inguru erligioso bat. Konturatu, Urtziolara etorten ziran, historia baino lehen, etorten ziran, marigana, anbotoko marigana. Eta mariri eskatze utzien, euraldi ona, e, basoko ondasuna, eta abereen edo baterbe hartzainak ardizien e, e, ba, bedarrona onak baziran, marik lagundu teutzien. Guzurra ez eba maite marik. Hor onarritzen da urkiolako aziera. Eh? Gero, nik ez da gizigur, baina gizigura bera, zaten du, nik bederatzi garren mendean edo amar mendean, ze onarri batzu badagoz, zateko elorri zon, argineta dago, hori bederatzi garren mendekoa da, baina hariko bat agertu zan, lehenagokoa. Hortan, beratzi garren mendean edo ona ingurura heldu zan kristau fedea. Orduan, arazoa izan zan hause, otxura badago marigana joatea. Santu bat behar dugu, Elizako santu bat behar dugu, kristau santu bat behar dugu, mariren hau, otxura hau, bautizau, eta kristau onartzeko nor. Elixan orduan, santu bateguan, ba, bazerritarren zaindaria eta abereen jagolea. Eta san, san anton, abata. Laugarren mendeko santu zarra. Orduan, lelengo ermitatxoa, ermitatxoa, hazi eran, ba, San Antonena izan Orduan, marigana joaten ziran e, baserritarrak eta hartzainak eta honek ja San Antoneuken zaindari. Horaz izan. Genuago, esaten dabe, nik zakite ez daukagu dokumenturi paperik ez daukagu, baina San Antonio bestea, Ha, ha, amairugarren ama mendean ona etorri zala. Berazar San Antonen mm, tse, a, adizkidea ondia zan, laguna ondia. Bere isatez, jaiotzan, Fernando zan, baina bere isen afrailen zanien aldatu egin eban, Antonio na hartuaz. Ordo, maite eban Antonio. Baina baita bezaten dabe, San Antonio ona elduzala, bere edo Santiagoko bidea egiteko, edo baita bere hemen inguruan bere zenide batzuk bizi ziralako. E, zaten dabe, baserri bat dagola albineta, horre busturi eta mundaka ingurua, Pedernal, zukarriet inguruan dagola baserri bat, eta San Antonioan amama angoiatorriku etesan. Beste batuk zaten dabe baita be durangoa lotura zerbait eukala. Tabira eta beira hor lotura bat eukala. Ez daki guztanan. Baina etorri zala zaten dabe eta San Antonen ermitan emoe bala bere mesea hemen egon zala eta gero hemen dik ja martxa bala. Orduan, santu hau etorri zanean ona San Antonio ir, amairugarren mendean eta santu egin lleben, bizkor santu egin eben San Antonio, eh? bizkor. Eta orduan, bera beha ipini eben urkiorak altaran. Orduan, santu biak daukaguz, Antonio bio daukaguz gure zaindari. Denporea gaze pasada, ba, isatez, San Anton da bazerritaren eta berein e, zaindaria. Eta bestea da gehiago, ba, Behartzuen zaindaria, behartzuak, eh, maitxasunaen zaindaria edo baita ere gasoa galtzen dosunianenok San Antoniore nagana egiten da. Baina gure herria naztao egin dau. Norduan San Anton Zarra itzi dugu albo Beste egi izan San Anton Zarra neguan da orduan bere jaia negukoa da. Eta bestia udabarrikoa da, Udabarria, udaren azierakoa da. Orduan, bazerri tarrape gaur, San Antoni gana ez datoz, galdetzen dabe, nor da hori, beste hori? Ezagutzen dabe San Antonio, eta eh? are eskabideak are eri Hori izan zen ikustu dut urkielako, gitzigora berako aziera, eh? gu etorri baino lehen amen beti egon dira irua bade. Beti egon dira irua bade. Irua bade, baina ez dira bizi, oza, ordu denporako girua hori zezan, ez da? Hemen bizi zan abade parroko edo etxe Da beste etxietan ostatuak eguazan, han bizi beste bizak. Hil Orduan, Elisbarrutiari sortu jakon ardar arazo bat, zer egin bihar dugu urtsiolagaz. Jente azkeuan, asko tortezan, jente asko tortezan urtsiolagata. Zer egin urtsiolagaz. I los franciscanos se ofrecieron a vivir en Urquiola y ser una comunidad que al mismo tiempo llevara el santuario pues como lo llevan en aránzazo. Y simultáneamente vino otro, otro, otra oferta, y es que los exmisioneros que retornaban ya a la diócesis veían que Urtiola podría ser un lugar donde ellos estuvieran presentes y al mismo tiempo hicieran su relación con el conjunto de la vida misionera de la diócesis, tanto por lo que se refería a sus compañeros que estaban en misiones, en Ecuador concretamente y en otros sitios, como entre los que llegaban de nuevo a, al País Vasco. Y al mismo tiempo, Urquiola venía a ser un lugar de encuentro de los distintos misioneros que quedaban aquí o de los que residían temporalmente en la diócesis. Entonces esta doble oferta o doble posibilidad le llegó a, a don José María y nos llegó también a los que le ayudábamos y el Consejo Presbiteral estudió este tema. Y, se inclinó por favorecer la cesión a los exmisioneros, para que al mismo tiempo que servía para ellos de residencia y de organización, pues también ellos llevaran la renovación de la pastoral en el santuario. Torriginan ginean, iru torri ginean, Manuel Estomba, Luis Alberti ni, gero are gil da gero agertu zena Vitor de da Leandro, eta gero agertu zan Anton, baina bai. Guk hartu gendu nian arazo bi Antonio Añobero gotzaina. Le, bueno, zire ardagaz etorri baina Antonio Añobero izan zan, zan el lehengo oinarri izan genke da haiwan kezkatuta, etxe honetan gexotun goginala. Zezartzezan ura, ez pues, alehian kalin gago zala. E, xarape buzti-buztin jegutxe dana. Eta ezate euskune lelengo lana etxea konpondu. Ez es que la, las kondiziones de salubridad de la casa eran Hasta tal punto que don Antonio Añoveros quería construir ya una casa nueva solo para los sacerdotes. Incluso San Román, que era un sacerdote guipuzcoano que había estado también en el Ecuador una temporadita y tal, y él hizo el proyecto de la transformación del santuario y demás, hizo ya también el proyecto de la nueva casa para los sacerdotes. ze leizia eguan, zantutegi eguan, itzel. E, itaunak. E, zelan, ura sartzen zan, txarto. Eta orduan, zautza bueno, guk lehen guaziko dugu, Elisa. Baina Elisa hasteko, eguan, orduan, e, junta bat, persona Ibizkaiko pertsona ospetzuen junta bat, junta de obra de santuario de Urgiola, eguan. Basiran, los le, en los ampueros, de loco persona, a Baina, claro, horrek, eitxeben urtian bain etortel zidan. Baskari bat egin, abadeak eitxeu urteko kontuen barri emon, da hor gilditzen zen. Dordun sautzen gugotzainari, zerren gogu onegaz ontsa probetsa bihar dugu hau aldatzeko. Dorduan, areri berba honak genduanaren izatea, eta gu sortu genduan, amabian, sortu genduan, urtiolako gizonen komizinoa. Ordutik ona, jarraitu dau komizino horrek. Eh? Eta, orduan, zer, eta lehengo lehenengo zan, eh, la, elixia konpondo. Orduan, elixi konpontzeko arazo bi eukagu zan. Bata zan zerregin. zer egin, ze elixia isateko zanaren erdila da. Egin da dago erdila, beste erdila eiteko dago. Orduan, zerre bihar dugu. Jarraitu, ez dago dirurik, edo zerbait egin, hau aprobetsatuz, ba, elisa dezente bat eukida ikun. Eta gane ez ari utzangu Lehen izango zan, jangoikoaren zagoa gozari gedarrenak. De elisa hundizak, katedralak eta abar. Baina gu mizinoetatik etorri gero, hango behar esana ikusita, ez onartzen onlako, jango ez dago posi palazio baten, berezen mehala bak, bo, gozeri eta injustizia artian badagoz. Dorduan, deitu arkitekto bateri. eri. Gotzaina, ordun zira da zan. E, da, zerren bihar dugu. Gur uste zan, daukaguna hobeto aprobezau. Konpondu bai, baina obreto aprobezau. Da, hor gelditzen da alizia. Zen, uste dugu, e, nahikoa izango dugu lata. Dorduan, eguzkun proiektu bat arkitektu honek, da zan, bueno, elixiari barruan, buelta emon, altaria ipini beste aldean, eta altarea presbiterioa sana, a, koru bihurtu jenten zago. duan. Uste genduan, errezaren aldeti rehazino batzuk egon gozirala. Ez ari egon. Egon baziran be, izan garantzian dikuak. Dorduan guk zaten dugu, endoguna izan da, hause. Ez bakarrik nahikoa dugula Elisa daukagunagaz, baita be munduko egoera ikusiri di, jangoikoa posagoa dago daukagunagaz, beste palazioa hondibatea gazbaino. Horra maizu zaten. abadeok egin hemen araitasun bat, baina eukidoguz emakume batzuk gugar bat egin da benak. Oza, gure alkartea mistoa izan da. Gizonezkoak eta emakumeak. Hori izan da Eh? Honek nati txabalen abadinokua ziran. Eta honek zabaltze ben bizinoetako hori lorrioz abadinon. Google heldu ginen hona eta ez dukagun inor gizona laguntza euskuen obretan etolan, baina etxian ez daukagun inor. Eta oneri, jak ezaguna zira, mizunioan bitartez, ezagutza hon, iet kolitzateke lehen gudan, guri laguntzeko zintazko eta horko zalata. Bai, etzen bozkuen. Bueno, ba, etorri ziran, eta gugaz, hogeta amazortzi urte egin eben. Jubilau arte. Hortuan, aberaztasun hori behin importanti izan du... De... Obretan gengo san, obretan gengo san, eh? Obrak egiten. Donantorriaño beraz. Etortezan Maitxeban San Antonio eta Maitxeban Urziola. Beneta Don Antonio izan da guretzako pertsona bat santu bat izan da. Evangeliko bat izan da Don Antonioño beraz. Eta gebiltza zen. aurreko landa hau, haumenditza zen, izan ikurte santutegia, gila. Da lehundu gero kalzada bat eiteko eta ikuspegi bat emoteko zantute Izan ginean diputazioan. Dorduan, eguan presidente diputazioko bat eguan, enoa esaten abizena, baina e, egi prometidu egiezkoen bai elagunduko zuela. Gu postik torri ginean Eta badakiguan era agintazari hori aurrera eruateko azmu eukela. Ze Imanol Santa Cruz Durangoko biberoz areitio, areri eskatu zon proieto bat egiteko. Diputa pozigu. Bitartean, etorri zan hori homilia famosoa, badakizu ez da, homilia famosoa eldu eta ukatu euskuen, e-diputazioan ja laguntza. Badator, don Antonio, haino beroz, da dinozte, este... Jose, baki este asunto? Pues nada, la culpa debe ser de usted. Badak ez erantzio ustan, a rezar y adelante, hace lo que podemos. Punto. Orde dituzen. guk bizinoak aziera izan zan gazteizko elizbarrutian orduan bat zan da, danata. Ba hiru iru agertu ziranean bizkaia gipuzkoa ta araba, bizinoak jarraitu eben alzarregaz. Hori da, merita hondiba, ba, Guk ez dugu apurtu iru elizbarrutian batasuna. Zaindu egin dugu urtiolan. Orduan zautzaun gotzainari guk gu hiru iru elizbarrutikoa gagoz. Urgiola bizaliteke iru elizbarrutien apurtzu bai mizinoen leku berezia da bai. Orduan, Luis etorri zan gazteiztik eta gu Manuel Dani torri ginen bitkaitik. Olan hazi ginen. Eh? Eta olan jarraitu duguk ontsa arte. guk ikusi genduan hasiera artik gauzabi. Urkiola da. Orduan, beti izan da. Hori indartu behar dugu. Santutegiak indarra handia dauko hemen. Eta horreri jarraitu behar dut zagu, bai. Baina konturatu ginen, Urgiola daukola inguru eder bat. Hori zainduekin behar genduala mendizaleak etortezira zira mendira. Ez oinbeste beste, lehen ziren. Baina hau inguru edarra ikustitza. Irukurtziotara joan da, batez behit luntzetan, udabarri da. Jainkoa ikusten zen duan. Orduan, gure aurretikoak zorginak ikuste bezala, mari ikuste bezala, ezan mirari egiten ze ai, isiltasunean, han edertasunean, edurtzan, han, zerbait zan. Eta zerbait zalez, gupen duen, jarraitu egin behar dugu oneri. Zerbait egin behar dugu. Baina konturatzen ginen, ez erreza, ezan gauza erreza. Eta komisinoko gizonak lagunduzkuen bai Elisa konpontzen, Elisa aurrera ataratzen, eta baita, baita ere ingurua garbitzen. E, gu hasi ginen hemen ingurua garbitzen. Josangelu Lubieta be gu izan ditu udako hile batzuk, batez behagostua gu gazpazatea ba. Josangel e gu gazurten da dago urziola garbitzen, papera batzen eta bot, batzen. Baiguan, eh? Orduan guk egun bi biaxeten genduan orduan urziola garbitzeko. Parkea etorri zan laro eta bederatzi jan. Baina lago eta bederatzi arte gu izan barrenderuak. Arbola zaintzeko zartzen, kalbario inguruan da hor, gu biligin jan. E, Lehen abadinoko gizon talde bategaz, zelako iluzinoagaz, zartzen genduzan guk arbolak hor Da, apurka, apurka, hori gehitzen, gehitzen joan da, eta urkiola girotzen. Orduan, ez eguan haue ekologista kulturarik ez eguan. Eh? Orduan, zartzen jakuzan kotziak ez da irukortzi arte. Eta inosua bebaia egin, da etxatrapazaten genuen. Orduan, pensak genuen, komisioa pensaban, bueno, en bihar dugu mugatu egin bihar dugu urtiola. Eta alegindu du bihar gara errespetatzen de, errespetateko. Dipien genu muga batzuk. Karta anonimoa batu gen duzan. Zatenia, norgaran gu, eurari urtiola mugak ipintzeko. Ezkerrak elixari urtiola jarraitzen dau, jarraitzen dabelez. Eta hori bezan behar dugu. Fraga Iribarre ne izan zan informazioko ministroa franko enporan. Ezaten dabe, horrek nahi ebala, han irukurtziotan oztal bat egin. Leku ederra, aparteko lekua da, irukurtziotan oztala egin. Elisa gukatu egin eutzen. Noni eta fraga iribarneri. Jarraitu baban proieto horrek, gu oiungo ginean ango aberatzak edo dirudunak eta ondo pasatzen da osanak ikuspegi hortan urrunetik begira. Da gaur geuria jarraitzen da. Horregi dinotzuet, zan urtziola, kiola ekinguru gau elusak da. Ba, gu izan garana ezin daitek izan urtionen. Zerbait beharko da. Eta urduan ikustot, e, dabiltzala zerbaiten bila, Ia laikoen bitartez, edo fundazio bat egin dabe, fundazio baten bitartez Urkiolari ez bakarri jada ibidea. Gaurkotu egin behar da Ia Urkiola. Guk uste dugu Urkiola Elis Baruti leko berezise dela, da eleizaren presentzia Urkiolan bermatu beharko dugula alan edo holan. Bai, horre fundazioi bat egiten gagoz eta bueno, ba, fundazio horren helburua izango litzake Elizbarruti xari geixen bape santuari hori bere zeregin pastoraletan laguntzea, ezta. Hau da, kontu, konturatu gara, hau e, ikusten dugu, gaur egunin, ba, urkiola jente asko jarraitzen da bela juten, baina gitzirek parte hartzen da bela elizkizunetan. Ostera, ba, urkiolan erakargarri ze hortxe ez da, ezta bueno, orduan, fundazio egin helburu de, bueno, ba, juten, daen, juten diren pertsona guzti horrek, ba, bueno, ba, ela, eleizaren, ba, bueno, ba, arreda bat, santuarioaren bidez, edo santuarioarak dakatzen balia bideen eta ondasunen bidez, Ezta hau da, auda, hotela, hau da, terpea, hau da, ba, lurra, hau da, ba, denda, hau da, biltokia, orduan, ondasun guzti horrek ba, santuarioaren ba, elburu evangelizatzaileen eskuetan jartea, ezta? Urkiola beharko leukola talde bat. Persona bakarra hemen ez. Ez bakarrito hortako e, santutegia testigantza bat eman behar dau. Anaitasun, adizkidetasun testigantza bat. Eta hori ez bakarri berbaz itzaldietan edo inguruari begira personal testigantza bat, eta hori talde bat izan behar da. Hori argi dago, ez da, etorkizunean, bai ikusten dugu, ba, zera, e, ba, bueno, zelan santuarioa horregongo gongo dan, eta beti egongo dan, ba, bade, baten presentzia beti egongo da, baina, gaur egunien ez bakarri santuarioan, beste pastoral barrutietan lez gertatzen dena, ez da, ba, laiko barik ez goaz apartera, ez. Orduan, e, pentsaten gago sana da, ba, laikoak abadeekin batera, ekipo ministeriala, ekipo pastorala osotu, ba, hori dana bultzatzeko eta hori dana aurrera, eroateko, bai, hori ze, hori ze da geure asmoa. Mari izan gu izan ginean eta ondator beste batzuk. Horre, ahbezetan egin behar da. Utopio bat behar da, eta hor, hor behar da. Hori ginot. Mari izan San azieran. San Anton Gero eta San Antonio. Bizino lurretatik bizkaiko mendietara. Natura, oiturak, fedea, maitasuna. Hori eta gehiago da urkiola.